Bueno, atzaldeon, mila esker eta ongi etorriak izan denok Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko Hezkuntza Berrikuntza Zentroak antolatutako 7. webinar honetara. Gaurkoan, plazerra handia da guretzat, gure lankide den Ana Karpintero izatea gure artean, beraz, eskerrik asko Ana, gure gonbidapen hau onartzeagatik. Egia da askok Ana ezautzen dozuela, baina bai bitz esan nahiko nituzke. Ana garapen personalean, tutoretzan eta mindfulnessean besteak beste aditua eta aritua da. Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzailea da, eta gaurkoan ikusiko duzuen bezala, pasioz aritzen da bere jardunean. Baina, hasi baino lehen, kontutxo praktiko batzuk. Gogoratu mesedez, batzuk erabili dozuela, baina zuen eskumako aldian txatgela duzuela, eta hitzaldian zehar edo hitzaldi ostean edozein galdera edo zalantza badituzuen, mesedez, idatzi zuzenean, eta behin Anak hitzaldia amaitzen dagoelean, nik helaraziko dutzat zuzenean Anari galderak berak erantzuteko. Orduan, animatu eta lasai parte hartu. Jakin ere, saioa grabatzen ari garela, eta mezu elektronikoz bidaliko dizuegula grabazioa, edozein momentutan berriz ikusi, edo lagun eta lankideekin, partekatzean nahi baldin bozue. Eta ontxe bai, ni isildu egingo naiz, eta Ana, zurea da hitza. Bale, eskerrik asko Nagore. Atzalde ondan hoi. Pena bada, arraroa da horrelako formatu honetako eta hain pertsonala dan formazio bat kamera baten aurrian egitea eta pertsona presentzialik ez eukitzea, baina irudikatzen zaituztet hor zaudeten guztioi, eta lehenengo gauza eskerrak emon, tarte hau hartzeagatik eta zuen kuriosidadia asetzeko azaldu duzuen interesagatik. Baita Nagoreri aurkezpenagatik eta fakultateari baita aukera emateagatik. Gaurko saio honetan asmoa sinplea da, zerbait azkarra eta sinplea egin nahi dugu, apurtxo bat gerturatzeko mindfulnessera eta mindfulnessak hezkuntzan duen eragin edo ekarpenaren inguruan. Ez da izango beste munduko edo sakontasuna handiko saio bat, baina bai asmoa da ideia inspiratzaile batzuk edo, ideiatxo batzuk edo ekarpen batzuk eskaintzea. Lehenengo kokatzeko egingo duguna da, zuetako batzuk ezagutuko duzu zer den mindfulnessa, beste batzuk egingo zarete hezkuntza munduan, ez guztiak, eta egingo duguna da pixkatxo bat gerturatze bat, kokatze bat, modu simple baten eta danok jakitzeko zein den abiapuntua. Gero joango gara hezkuntzarekin loturatxo batzuk egitera, eta ideia praktiko batzuk edo gaur egun martxan dauden hainbat proposamen edo aipatuko dizkizuet, egunen baten gero baldin badituzue probatu, gerturatu, ikusi edo ezagutu, jakiteko. Nagorek esan bezala, edozein zalantza joan txatean jasotzen, eta gero bukaeran, aukera baldin badaukagu erantzuteko, bala izango da, eta gero bestela, jarraituko dugu harremanetan, aurrera begira ere, aplikazioaren bat egin nahi baduzu edo zerbait egiteko edo esku bat botatzeko. Orduan, denbora gehiegirik ez daukagunez, hasiko gara martxan. Zer da mindfulnessa? Mindfulnessa, itzulpen zehatzera eta literalera baldin bagoiaz, mindfulnessa da arreta osoa. Jon Kabat-Zinn hor daukazue lehenengoko definizio horretan konsideratzen da mindfulnessaren aita izan zela, sortzaile edo guzti hau gure gizarte honetara egokitzu eta ekarri zuena. Eta Jon Kabat-Zinn Estatu Batuetan Massachusettseko Unibertsitateko testuinguruan kokatzen da, eta bera meditatzaile bat zen, meditazioaren onurak probatu eta demostratu zituen beregan, eta orduan erabaki zeban horren erabilera bat ekartzea gure gizarte okzidentalizatura.
jakin dakizuen bezala, mindfulnessaren oinarria edo jatorria kokatzen da budismoan, bai? Praktika meditatibo tradizionalean, eta orduan berak meditatzen zuen, ikusten zituen horrek beregan txauzkan eragin positiboak, eta orduan egin zuena izan zen, bueno, guazen horiek hartzera eta egokitzera gure testuingura. Gau, noski, bere kasua, gure askoren kasua dan bezala, etzaukan testuinguru bat, etzan monje bat, mendi baten bizizena, laranjas jantzita, errekatxo bastar baten zegoena, ez? Berak zaukan gure guztiok daukagun bizimoduaren estiloko bat, eta orduan, bueno, planteatzen duena da, hartu hori eta egokitu gure gizartera, gure realitatera. Eta testuinguru unibertsitarioan hasi neurketak egiten. Eta probak egiten. Berak lehenengoko protokolua eraiki zuen estresaren murrizketarako eta antsietaterako. Bai, danok dakigu gaur egun beste pandemietako bat hori dela, ezta? Antsiedadia eta estresa gizarte honetan, eta horren kudeaketarako eta horren sendatze edo aurre egiteko prozesurako sortzeazteko protokolo bat diseinatu zuen, probatu zuen, testatu zuen, eta frogak demostratu zuten ansiolitikoen pareko eragina zaukala praktika honek. Orduan, ordutik hasi zen, pixka bat zabaltzen, eta gure gizarte honetara ekartzen. Honekin ez dugu esan nahi hau magia danik, hau ez da magia bat, bale? Honek eskatzen du entrenamiento bat, eskatzen du lan bat, joango gara ikusten, poliki zer dan, bai? Baina, hor dago jatorria, bale? Hortik dator. Eta bereziki, azpimarratu nahiko nukena da, alde batetik, pixka bat mito horrek edo entzuten diren horrek, ez? Mindfulnessa ez da meditazioa, hutsa, ez? Mindfulnessa da hemen eta orain kontzientziaz bizitzearen artea esango nuke, modu baten esateko, bai? Eta mindfulnessaren helburua ez da inolaz ere erlajatzea. Beste gauza bada, batzutan mindfulnessaren praktikarekin lortzen dugula erlajatzea. Baina beste batzutan ez. Helburua ez da hori. Mindfulnessaren helburua beti izango da, arreta osoz, kontzientziaz, hemen eta orain egotea. Zergatik, zertarako hemen eta orain egon. Zergatik kontzientzia eta arreta horrekin hemen egon. Ez daukagulako beste aukerarik. Atzokoa pasau zan, eta biharkoa etorriko da, edo ez, inok ez daki. Dakigun bakarra da, daukagun zerteza bakarra da, momentu honetan eta hemen gaudela. Eta pasatzen dugu denbora asko gure bizitzan, atzokuaz akordatzen, gazte ginaneko, ume ginaneko, konfinamentuaren aurretik geunkaneko egoeraz, pentsatzen, edo etorriko dan horretan, ze ondo egongo garen oporretan, ez dakigu aurtengoak nolakoak izango diren, baina hurrengoan, edo jubilatzen naizenean, edo, baina egia da, ez bata pasaudalako, ez bestea, oraindik ez delako iritsi, ez direla benetan momentu honetan dauzkagunak. Eta pasatzen dugu eta galtzen dugu denbora pila bat, iraganera begira, etorkizunera begira, presentean egon gabe, orain egon gabe. Orduan, gure helburua da presentzia eta kontzientzia guztiarekin egotea gauden momentu honetan. Bestela bizitzak igez eitzen dozkulako. Bai? Denbora asko pasatzen dugu, honetarako oso niri asko, esanguratxo iruditzen zait ondoko beste diapositiba hau, zein ez da islatuta sentitzen horretan, autobusean noa, bazkal orduan pentsatzen, bazkaltzen nago, urrengoko lanean pentsatzen, lalian nago, loan pentsatzen, lo nago, urrengo guneko gauzetaz pentsatzen. Gero, ez dut esan nahi honekin, ez dugunik pentsatu behar geroko gauzetan, edo ez dugunik prebentzio, preparazio eta aurreikuspenik egin behar. Hori gauza bada, baina beste gauza bada bizitzea beti beste momentu baten. Ez bizitzea hemen eta orain. Orduan, hor bazkaltzearen momentu horretan izaleke, pentsatzen, ze goxo gaur dauzkat makarroiak bazkaltzeko, eta zaude bazkaltzen, eta disfrutatu beharrian makarroi hoietaz, zare pentsatzen, gero daukat, zelako bilera astuna daukaten gero, hau eta bestia. Bai? Karo, horrek eskatzen dozkuna da, horrek generatzen dozkuna da, ondorixua da, ez garela bizitzen
presentzian, ez garela momentuan, bai? Azken ikerketa batzuk demostratzen dabe, gure egunaren 47% pasatzen dugula egiten ari ez garen horretan pentsatzen. Bai, osea, presente oso gutxi gaudela, gure denbora erdian. Horrek badauzka ondorio batzuk, horrek generatzen ditu hainbat gauza. Bai, joango garenak ikusten alde batetik bizitzak igez eitzen dozkula, eta beste alde batetik kontzientzia gutxiko, ez, bizitza bat edo presentzia gutxiko bizitza bat daukagula. Bai. Orduan, gu mindfulnessean beti hitz egiten dugu, ez, funtzionatzeko bi modu ezberdinetan dago aukera. Alde batetik piloto automatikoan eta beste alde batetik arreta osoan. Guztiz kontrakoak direnak, ez? Piloto automatikoan funtzionatze hori da, lehen komentatzen ginoan hori, ez? Azkenean, zenbat aldiz gertau jau, etxetik irtetzen dugula eta esaten dugula, argixak kendu dut? Sua hemen daudot? Bai, kotxean gidatzen goia zela, nola heldu naiz ona? Baina pasa naiz ez dakit nondik, ez garela kontziente. Bai, hori askotan gertatzen da. Horrek dauzka hainbat arrisku, noski, konduzitzen baldin manau eta ez banaiz kontziente, ez da guztiz despistatuta zaudela, baina ez da guztiz arreta osoarekin egiten ari zarela, ez? Orduan, alde batetik dauzkan arrisku horrek, baina beste alde batetik, ze pasau da denbora tarte guzti horrekin? Nun egon gara? Desde luego realitatea bizitzen ez, bai? Eta, klaro, hemen egongo garen denbora mugatua izango da. Eta saiatu behar gara, ez? Edo komuniko litzaiguke saiatzea alik eta presentzia eta kontzientzia gehienarekin egotea, ez? Horregatik alternatiba da arreta osoz egotea. Bai, kontzientziaz eta presentziaz egotea. Eta hemen nagoenean nago hau disfrutatzen. Zuek edozein arrazoi dela medio erabaki zuek gaur hemen egotea. Eta posible daukazue egon hemen, eta egon beste gauza batzuk egiten, nire ahotsaren entzuten fondoan, edo ez. Egoteko modu bat da, zilegi da. Mindfulnessean gainera askotan esaten dugu, eta oso importantea ez epaitzearena, bai? Ez dugu epaituko gertatzen dana, baina bai behatuko dugu gertatzen ari dana, ez? Edo egiten ari garena. Orduan, ez noa, epaitzera hemen baldin bazaudete eta espaldin baduzue arretari jartzen edo, baina zergatik ez dugu ariketa egiten, ez? Erabaki badugu eta hemen baldin bagaude, zergatik ez gara saiatzen ariketa etekina ondixena ataratzen. Bai, zergatik ez gara, igual ez da planik onena. Nik ulertzen dut, hemen nire txapentzuten egotia baino badaudela plan nobeak, ez? Niri hemen berriketan egotia baino okurtza jataz beste ideia batzuk, ezberdinak ere, ez? Baina hemen baldin banago, ekiz arrazoien gatik, tokatzen zaidalako, ala erabaki dudalako, eta zuen kasuan ere berdin, erabaki badugu hemen egotea, guazen disfrutatzera, guazen presentziarekin egitea. Hemen pasa behar badugu ordu bete, saiatuko gara etekina ataratzen ordu horri, bai? Eta gero, eukiko dugu denbora beste gauza batzuk egiteko. Baldin badaukatu bakarrik ordu laurden libre bat, lagun batekin kafe bat hartzeko, ez naiz kexatuko ordu laurden bakarrik daukadala. Agian urrengorako saiatuko naiz denbora gehiago ataratzen, baina kafe hori, joango naiz kafe hartzera gogoz eta gustora. Eta egongo naiz bertan, eta egongo naiz pertsona horrekin, eta ez telefonoarekin eta gerokoan pentsatzen edo kejan. Saiatuko naiz hor egoten, tarte horrek, ez, zenbat aldiz esaten dugu hezkuntzan, heziketa, ez, gurasoekin eta askotan, ez da? Ez kantitatea ez dela importantea, kalitatea baizik, bai? Hemen berdin da zenbat denbora eroser eskintzen dutzagun, baina egiten dugun hori guazen egitera arretaz, guazen egitera kontzientziaz, bai? Hola bizitzaren beste modu baten gaudelako. Orduan, honen klabea eta nik, ezagutzen hau zuenak entzun doztazu esaldi hau milioi bat aldiz esaten, niretako klabea da eta niretako klabea izan da nire bizitzan gauza askotan, ez? Kontzientzia badago aukera dago. Nik
konturatuko zareten nik hitz egiten dudanean normalian ez dut esaten nik bizi izan ez duten ezer. Saiatzen naiz probatzen. Saiatzen naiz nire esperientziaren filtrotik pasatzen, hori dago solotuta Nagorek esaten zuen pasioaren kontuarekin, azkenean zuk zure esperientziaren filtrotik pasau duzuna beste toki batetik esaten duzu, ezta? Niretzat deskubrimentu bat izan zen, badaket ez dela beste munduko ezer, baina kontzientzia dago aukera. Ni ez baldin naiz kontziente arazo bat daukadala ez dut ezer egingo honi aurre itxeko. Ni ez baldin naiz kontziente momentu honetan azarren agola, oso zailtasuna handiak eukiko ditut nire azarrea edo nire emozioak kudeatzeko. Ez baldin naiz kontziente gaur sensible xamar nagola, errua botako dutzat kanpokoari triste jartzen banaiz. Bai? Orduan, mindfulnessak laguntzen dozku guzti horren kontzientzia hartzen. Azkenean mindfulnessak egiten duena da, ero egin nahi duena da, gure muskuloa, arretaren muskuloa entrenatzen. Beste dozi muskulo bezala behar dau etengabeko entrenamiento bat, bai? Azkenean nik nahi baldin badut ez dakizen pixuko pesa batzuk altzau, lehenengo gunean ezingo dut, eta jarraitzu beharko dut, poliki-poliki entrenamentu hori itxen, ezta? Honetan gertatzen da berdina, gure arreta dago itxuta nahi duen tokira joaten, berak agintzen, nahi izan daben bezala. Momentu honetan nago hemen, baina zerbait sartzen da eta hor liatzen naiz. Pentsatu, zein etxako gertau, hasi garenetik ona, pentsau ditxuala hainbat gauza. Zein ez da egon pentsatzen, ze kuadrokiko da horratzian, ze bazkalduko dut bihar, aldatuta dago, ezagutzen dut, ez dakizer, zein ez da hasi olako historietan, zarata badagoan, sartu da bestia etxean, eta gure arreta joan da, bai? Guk mindfulnessarekin egiten duguna, ero egin nahi duguna da, bale, joaten da, hori da bere joera naturala, baina ekartzen dugu. Joaten da, eta saiatzen gara ekartzen. Zertarako, kontziente izateko, honek igez egingo dau, baina nik nahi dut kontziente izan, behar dut jakin zer dan gertatzen ari dana. Bai, zergatik kontzientzia hori baldin badaukat egingo dudalako zerbait hortan eragiteko. Kontziente baldin banaiz pertsona honekin eduki dudan hartu eman hau, honek kalte indostala, egingo dut zerbait hau konpontzeko. Ez baldin banaiz horren kontziente ez dut egingo. Honek eramaten dozku harreman sanoagoak eukitzera. Norbere burarekin, azteko, zintzoagoak, baina beste guztiekin ere. Bai? Eta honek ez dau, ez dozku ezer berririk deskubritzen, baina bai lagatzen dozku ikusten dagoena. Vale? Eta egin behar, eta helburu bakarra da hori, arretaren muskulu hori entrenatzea. Vale? Eta egingo duguna da probatxo bat. Esan dutzueten moduan, nik asko sinisten dute gauzak esperientziatik pasatzen, egu fakultadian horrela egiten dugu lan, horrela gustatzen zaigu lan egitea, eta horrean gonbitatuko dutzuet meditaziotxo bat egitea, bale? Esan dutzuet mindfulnessa ez dela meditazioa bakarrik, baina arreta entrenatzeko tresnarik eraginkorrenetako bat meditazioa da. Horrean egingo dugu meditazio laburtxo bat. Batzuk noizbait egin dozue, beste batzuk inoiz ez, oinarrizko pauta batzuk, bale? Eta nire gonbidapena egitea, probatzea eta irekitzea esperientziara. Bale? Ez kendu espektatibak zer izango dan eta zerrez. Jarri eta probatu. Horretarako, zaudeten tokian egonda, importantea izango da, irudikatzen dut gehienak aulki baten jarrita zaudetela, orduan, bi oinak lurrean ondo errotu, ondo zapaldu lurrean, bizkarra zuzen jarri, ez daukazu ezertan atzeko respaldoan apoiatu behar, bale? Zuzen, sorbaldak pixka bat atzera, ez gehiegi, ez gutxiegi. Nik beti esaten dut, sorbaldak bere tokian egoteko, egingo dugula belarrietara igo, klas, eta laga jausten. Jausten dian toki hori da bere tokia. Eskuak jarriko ditugu iztar gainetan, gora begira, bera begira, nahi duzuen bezala, eta itxiko ditugu begixak. Saiatuko gara praktikaren bitxartean, sudurretik arnasa hartu eta botatzen. Bai? Eta hori da guztia, ez dugu besterik behar. Esan dutzueten moduan, saiatuko gara beti gure errealitatera egokitzen. Bale? Orduan, gogoratzen dugu, praktika hasteko txintxinekin 3 soinu entzungo ditugu, hasteko
Eta bukatzeko. Gero hezkuntzaren inguruan aritzen garenean komentatuko dutzuet ritualen garrantzia eta bar, bale? Orduan, bi oinak errotuta lurrian, bizkarra zuzen, sorbalda pixka bat atzera, begisak itxita, arnasa sudurretik hartu eta bota, eta bagoiaz. Bueno, joango zara poliki-poliki, frenatzen, zure buruarekin konektatzen, eta zure gorputzaren kontzientzia hartzen. Behatuko duzu zela dagoen arnasketa, ia arnasketa hori bularraldean kokatzen den, ia sabeleraino jaisten dan, azkarra dan edo sakona, behatu nolakoa den arnasketa hori, baina ez eragin bertan. Egingo dugun ariketa izango da behatzeko nola gauden, zer dan gertatzen ari dena, kontzientzia hartzeko, baina ez epaitzeko eta ez aldatzeko ezer. Egingo ditugu bi arnasketa sakon, bakoitza zuen erritmora, ahalik eta gehien betetzen birikiak, ahalik eta denbora gehien eusten arnasketa, eta ahalik eta gehien ustutzen. Orduan bakoitza bere erritmora, hartu eta bete goraino, eutzi hor arnasketa ahalik eta gehien, eutzi hor, eta ustu guztiz, guztia ustu arte. Eta indarrarekin hartu berriro, mantendu, eta ustu. Eta segi modu naturalean arnasten, eta behatu zela dagoen zure gorputza, ia gorputzeko atalen baten tentsiorik dagon, zaliteke sorbaldak gogortuta egotia, ala bada askatu, agian mandibula eroaginak oso fuerte eta estu dauzkazu itxita, askatula jausten mandibula lasai berutz, eskuak ez estutu, begi artea erlajatu, ez itxi begiak oso estu, oinezta tentsiorik egoteko momentua, tentsio bakarra egon behar dana da, zure bizkarrezurra tente usteko besterik ez. Gertatuko zaizu, etengabe arreta joan egingo dela, berdin da nora, agian gorputzeko atalen batera, mina, askura, beroa, edo zer gauza, jolasten hasiko da, baina zuk modu kontziente baten erabakiko duzu, zure arretaren ardura zuk hartu, eta arnasketan kokatzea. Despistatu eta joaten bada arreta, goxotasunez eta epaitu gabe ekartzen dozu berriro, eta arnasketan kokatzen dozu. Eta sentitzen dozu arnasketarekin zure gorputzak egiten duen mugimendua, sabelaldean, bularraldean,
sudur zuloetan. Eta arreta joaten dan bakoitzean, ekartzen dozu berriro. Kontrola zuk hartuz. Eta izan kontziente, minututxo honek gelditzeak, gorputzean, arnasketan sortzen dituan aldaketak, eta kontzientzia horrekin bukatzen joango gara. Bueno, horrelako ariketatxo bat eta gero, hau laburra da, baina gero beti errespetatu behar da gorputzaren erritmoa, bai? Eskatzen dau batzutan luzatzea, bai? Arraus egitea, edo, bueno, eskatzen baldin badutzue, eman aukera, bai? Hartuta tarte txiki bat frenatzeko, laguntzen dozku izugarri etxera bueltatzen, barrura bueltatzen, bai? Egia da, arreta entrenatzeko behar izaten dela denpora eta eguneroko praktika bat interesgarria dela, ezta, eraginkorragoa dalako. Baina tartetxo labur honek, nik bete esaten dut berdina, baina niretako mindfulnessak daukan onureatako bat, haundixenetako bat da, edozein momentutan doainik eta edozein tokitxan eileiken zerbait dela. Autobusaren zaintzare, edo lagun baten zain, ni oso puntuala naiz, eta berandu heltzen diren gelditzen naiz, eta berandu heltzen baldin bada norbait, beti hasten ditzan asarretzen edo, ez? Eta momentu hona da, bai, arnasteko, kudeatzeko asarre hori, eta arnasketa pare batekin nire osasuna zaintzeko. Azkenean gure osasuna zaintzen ari garelako. Bai. Baina, bueno, nik baino, nire lagun honek bideotxo bat laburra jarriko dutzuet. I get really mad when my brother hits me a lot. I don't like it when you say you don't want to play with me. When I'm mad, my brain can get a headache and it can start hurting. Your blood keeps pumping because you're like really mad. And you start to get sweaty because you're getting really, really mad. And then when you start getting really mad, you turn red. When your body can't really control yourself, mad just takes over your body. I just get out of control. It's kind of like if you had a jar and then the jar would be your brain and then you put glitter in the jar and that would be how you would feel like. If you shook up the jar and the glitter went everywhere, that would be how your mind looks. And it's like spinning around and then you don't have any time to think. And you sometimes punch stuff and people when you don't really mean it. When I get angry, I feel it in my heart. I really don't like when I get angry. The amygdala really reacts, but the prefrontal cortex tries to keep it down. When I feel like I want to, get really angry and yell, I just sometimes, take deep breaths. First you find a place where you can be alone, then you find some way to relax and calm down. When I need to calm down, I take deep breaths. I breathe in through my nose. Sometimes I close my eyes or just take deep breaths.
like it's calming down. It's like not like moving. It's like slowing down and then it stops. And the heart pumps slow and then it goes into your brain. It's like all the sparkles are at the bottom of your brain. My brain like slows down and then like I feel more calm and then I'm like ready to speak to that person. Bueno, nik uste dut argi azaldu dozkuela umiak, ez? Zertarako, zer egin aldan, eta hezkuntzak zekarpein egin aldotzan, eta umien dako, ez? Azkenean guztien dako da, nik beti erabiltze ditut umiak, zeneretako irakaslerik onenak beraiek dira, irakasle zareten guztiok edo izango zaretenak, hor zaudetenak, seguro onerekin ado zaudetela honetan. Oso argi izaten da, ez? Hor nik uste dut argi ikusi diala hainbat elementu, ez? Hori, alde batetik emozioen erregulazioa, kontzientzia izatea, gorputzaren beraren kontzientzia, ez? Gorri jartzen zarenean, tripan ematen danian, ez? Estres eta antzietatearen murrizketa hori, arretaren erregulazioa, ez? Hainbat dia elementuak, ez? Lantzen direnak edo ekarpena egin dotzenak. Gaur egun gainera, hezkuntzan beti berbaitzen dela, ez, umien inguruan arreta defizitaren inguruan, umiak gaur egungo umiak arretarik ez dutela mantentzen, izugarri kostatzen dela, ez, beti etxen da berra, ez, distraiduta darela, ez dare umiak distraiduta darenak, dare arreta beste toki baten dauken umiak. Osa, ez dauke arreta guk nahi dugun toki horretan, baina umiak arreta mantentzeko oso gai dira, eta umiak normalian gu baino bastante mindfulagoak dira. Ume batek nahi baldin badago orain, da orain. Eta gozia baldin baduka orain, da orain. Eta behar baldin badu zerbait orain, da orain. Ez da bihar, ez da gero. Da momentu honetan. Bizitzen dabelako presentea guztiz. Eta jolasterari baldin bada bizitza lagatzen dau bertan. Eta baldin badago beste baten, ez? Gertatzen dana da gero hori diluitzen joaten dela, ez? Gure lana pixka bat izan beharko litzake horri eustea eta laguntzea prozesu horretan, ez? Izatea bidelagun onak horretan, ez? Hor jartze dutzuete referentzia bibliografiko bat, gero aipatuko ditudan adibideak ere hemen dare, bienestar emozional y mindfulness en educación, Javier García Campaiok eta bere ikertaldiak eindako liburu bada, bertan agertzen dian hainbat esperientzia hezkuntzan egiten ari direnak Espainiar estatuan gaur egun, eta beste batzuk internazionalak ere, eta nik uste dute referentzia bilduma politxa daukala ideia batzuk izateko, bale? Orduan, niretako klabe, oso klabe olakotan, ezitzailea, beti esaten dugu aurra dela protagonista bai, baina eske aurrari protagonismoa guk eman edo kentzen diogu. Orduan, gu bidelagunak izan behar gara bai, oso modan dago hitz hori, baina zer da ikuspegi, mindfulnessaren ikuspegi batetik? Hasteko gu arreta oso egon behar gara. Gu ezin gara egon multitask horretan, hemen, han, bestian, bakit gauza askotarako oso praktikoa dela, eta daukagun lan volumenarekin, baina ume bakoitza da ume bat. Saiatu behar gara arreta hori modu horretan egiten, bai? Eta izan behar gara malguak. Eta klabia guzti horretarako da asko behatzea. Behatu, baina ez bakarri begiekin, belarriekin eta sudurrarekin eta guztiarekin. Umiak emoteozko informazio asko, oso txarrak dira disimulatzen. Onartu behar ditugu diren bezala, ez dugu behar espektatearik lortuko dugu hau, egingo dugu bestea. Saiatu behar gara testuinguru horretan kokatzen.
bai? Saiatu behar gara beste modu baten sartzen gelan, ez? Beste ritmo batekin eta beste volumen batekin. Ni neu konturatu nintzen, hasi nintzanean mindfulnessan formatzen, askotan atetik sartzen nintzen momentutik hasten nintzala klasea ematen. Benetan ikaslei aurpegira begiratu barik. Oin beste ritmo baten sartzen ez klasean, begiratzen ditut, ikusten dut, ze panorama dagon, arnasten dut, gelan dagoena. Batzutan ez da oso ideia ona izaten, baina beste ritmo batekin ez dugu ezer galtzen, badakit daukagula kurrikulum bat, dauzkagula gauza asko egiteko, duda barik, baina uste duzue pixka bat bajuago eta polikiago eginda ez ditugula lortuko, batzutan eraginkortasuna handiagoarekin, bai? Importantea koherentzia eta respetua, bai? Eta gu baldin bagara, kontzientzia horretatik funtzionatzen baldin badugu, erresago, ez, erantzuten dotzegu ikaslei, erreakzionatu beharian, buiak sartu beharrian, edo, ez, beste toki baten kokatzen gara, eta ereduarekin funtzionatzen dugu, bai? Bueno, azkar noia, nahi ditu dalako gauza asko esan da denpora aurrera doialako, bai. Ideia batzuk botatzeko zer egin geiken, ez da beste munduko proiektu bat izan behar, daren modu ezberdinak eskoletan hau txertatzeko edo seme-alabekin etxean egiteko, batzutan uste dugu ikastetxo guzti aspaldi bada honetan sartzen ezin dela ezer egin. Bueno, toki batzutan hasi dira esperientziak gelatik, pertsona individualetatik eta joan dira zabaltzen. Inkluso toki batzutan eta hor badaude pertsona batzuk baten zuten ari dana, hasi zala eta eusten dutzala eta bere gelan besterik espada ume horrei opari hori eitzen jarraitzen dutzana, ezta? Horban ikusten dut importantia dela ritualak sortzea, bai, erritualak beti txintxinarekin edo kandela batekin, musika konkreto bat, momentu konkreto bat egiten baldin badugu, umiak psikomotrizitate de gelan egiten dugun bezala, ez? Umiak identifikatzen dau eta konektatzen dau horrekin, ez? Eta egiten da zer egileken edo zer gauza, meditazio laburtxo bat, arnasketa ariketa batzuk, entzuketa batzuk, ez? Egoazen entzutera zer entzuten dugun. Bai, movimiento kontzientea izaleik zuek abilak izatea edo praktikak egitea zuen denpora librean tai chi, txikun edo yoga edo horrelakorik. Hori baldin badakizue, movimiento kontzienteak egiteko aukera dago. Mandalak, margotzea eta marrastea, mantrak, umiei izugarrik gustatzegakoen mantrak abestea, masaje kontzienteak, por supuesto, errespetuosos eta kontuan hartuta umearen edo gaztearen adina. Gaztiekin egiten dugunean askotan bitartekaria dan objektu bat erabiltzen da, ez? Pelota bat edo zerbait, bai? Isiltasuna praktikatu, isiltasuna oso importantea da eta ez gari oitxuta, bai? Eta isiltasunean gauza asko entzuten da, bai? Baina horrelako gauzak egiten baldin baditugu, niretako importantia da gela barruan egin behar badugu, ritual txorrekin batera, jartzea atean ez molestatzeko katxarrito bat, zerbait simbolikoa dana, baina azten garenean horrelako praktika bat, meditazio txiki bat egiten, askotan edozein pasatzen dela, atia zabaltzen da bela, urtetzen gara danak eta ja kostatzen da berriro engantzatzea, bai. Horrelako zerbait jartzen baldin badugu, danak dakite, zertan ari garen, inok ez da molestatzen, eta horrelako detaietxoak nik uste dut importantiak daiala eraginkortasunari dago kixonez. Bai? Edozein ideia ez dugu behar denpora asko, ez daukagu zertan kurrikuluma alde batera laga behar, betik eskatzen garela horrelako gauzekin, egunian 5 minututxo hartzia da, ez gehixau. Bai? Eta hor jarri dutzuet hori esandako liburu honetan daren hainbat adibidez, Aulas Felices dago gehiago lotuta psikologia positiboarekin, baina mindfulnessarekin lotutako ariketa pila bak dauzke, eta honek dauke material guztia interneten eta doainik, unitate didaktiko guztiak. Orduan, hortik hasteko, ideiak hartzeko, materiala da zoragarrixa, gauza asko dare. Gero, bakoitzaren gustokoak direnak edo pixkate errezen ero gustoren dagone ariketekin, ez egin zuentzat inkomoduak direnak edo ez direnak oso zerak, erabili zuentzako be erosoak direnak.
Gero daukagu Treba programa, hau Katalunian testu inguratzen da, honek ez dago eskaintzen material gehiegi irekian, baina bueno, ikerketa asko dauzke egin da, 15 urte doiaz, oso aitzindariak dira horrelako historietan, eta bueno, badauzke, publikatuta dauzke, interneten eta ez dago doan, baina badauzke publikatuta materialak. Crecer Respirando adibidez, beste Madrileko Unibertsitateko testu inguruan kokatzen den programa bada, eta honek egiten dabe 3. eta 6. LH arteko sortzeateko prozesu horrek, eta oso emaitza positiboak lortzen ari dira. Eskolaz Despiertas Tinda Janen eskolakoak dira Plumbilitzeko etxe horretan burutzen dian ekintzak dira, eta honek dauke materiala bebai, dauke liburu bat publikatuta Plantando Semillas, eta hemen dago bebai CDA, materialarekin, eta praktika pila bat agertzen dira, errez bebai egiteko, eta My Mind da arreta defizita eta hiperaktibitatea dauken umiekin martxan jarri duten programa bat, oso emaitza positiboak lortzen ari dana, pixkate zerbait ezberdinak hartzeko. Guzti horren informazioa daukazua aipatutako liburu horretan bebai. Eta batek beste zerbait zehatza beharko balu, idatzi edo begiratu dezakegu, bai? Eta gero hori, bukatzen joateko, importantia da, erabakitzen dutenean horrelako zerbait egitean ere gelan, nire seme-alabekin, edo zintestuinguruan zertarako egin nahi dudan pentsatzea, bai? Ze espektatiba dauzkasun. Kontu, ze bestela jausten gara gure trampan, bale? Horrelako gauzak ez dira oso ospetsuak, ez dira oso ikusgarriak, eta askotan ez ditugu ikusten epe luzera. Behar dugu denpora asko zerbait ikustegu. Zuk, emote itxuzu pauta batzuk, ez dira beste gauza batzuk moduan oso ikusgarriak direnak, edo oso erakargarriak dianak, edo oso ospetsuak dianak. Hau ez da, zentzu horretan, ez da horrelakorik. Orduan, kontu, ze oso erresa da hastea zerbait eta diluitzea. Eta hori bai da pena bat, ze horrek ja generatzen dago esperientzia negatibo bat umiendako. Eta ume horrek ja gero aurrera begira besten batekin topo egiten baldin badute, esperientzia negatibo badauke horrekin lotuta bai. Orduan nik uste dut importantia dela oso ondo jakitzia, kokatzia norbera, zertarako egiten ari dan, eta zer dan espero duena hortaz, ez? Ni hasi nintzen momentuan, nire asmo bakarra zan, niretzatain lagungarria izan zen zerbait, eskaintzeko aukera eukitzea. Eta gero ja, eta askotan, topatu itxutatiak itxita, eta askotan, botadot eta gelditzu naiz bakarrik. Baina berdin da, 2 pertsona baldin badia, eta 2 pertsona horri zerbait eman badiezu, niretzat nahikoa da. Baina askotan, hori landu behar izan du nire bai, bestela frustrantea da. Bai, ni gainera ja banoi 10 urte historia honetan, eta hasieran berezik gainera etzegoela modan, claro, modan egotearen abantaila bada, ez? Modan jarri da, publikazio asko dago, inkluso euskeraz daukagu materiala, oindala urte batzuk ez zegoela ezer, bai, eta ate batzuk zabaltzen dira, ez? Baina kontuz horrekin, ez eragiteko frustraziorik, bai? Importantea da beraiekin, ikasleekin eraikitze prozesu hori egitea. Eta nik uste dut klabea dela errespetua. Badakit orain danok pentsatuko duzuela, hausetan ari da, errespetatzen ditugu, beti, bai, ez daukat dudarik. Baina, inposatzen ditugu gauza asko, ala tokatzen dalako, orain dago mate, orain dago gorputz hezkuntza, orain egin behar da hau, bai edo bai. Nik mindfulnessarekin inoiz ez dut derrigortu. Nik proposatzen dut, eskaintzen dut, eta beti lagatzotzetu miei erabakitzen egingo duten edo ez. Erabakitzen baldin badabe parterik esartzea, beti errespetatu behar dute besteen lana, beti. Trabarik egin gabe eta barrerik edo ezer egin gabe. Baina errespetatu eta erak aske sentitzen dianean parte hartzeko beste modu baten kokatzen dira. Bai, danok ez daukagu momentua berdin, gaur zuek hemen zaudete, baina beste momentu bat den betzako gatzuen txorrada bat horrelako historia baten konektatzea, bai? Horren errespetatu behar dira momentu horrek, bale? Eta nik uste dut historia honetan trukua dela inorrez
konbentzitu behar izatea. Bai, nik ez dut konbentzitu behar inor hau ona dala ero ez. Nik nire praktikarekin eta nire eskaintzarekin daukadana eta heltzen dan tokira. Eta hori ez da obia edo txarra badare momentuak eta bakoitza dauzka bere ritmoak. Orduan, importantia da hortik lan egitea, ez? Konbentzitu baino dizdira egitea norberak duen argiarekin eta horraino. Bai. Eta, bueno, nik uste dut, honekin nire aldetik, ez? Nainaman laga tartetxo bat zuen zalantzak baldin badare botatzeko, orduan, oin da momentua, alde, bueno, lehenengo eskerrak emon zuen arreta hemen eta orain eukitzagatik, eta bueno, edozein zalantzero baldin badago, ba bota. Horixe, batxata, igual animatzen dan bitxartian, ni neu hasiko naz, ez? Baina, botzara igota. Nondik hasi geike, Ana? Gure hezkuntza proiektuan, ero gure eskolan, ero inkluso gure gelan, ez? Maila makroagotik mikroagora, bueno, erozein etapatan, hau gure rutinatan, gure egunerokoan txertatu nahi baldin badugu mindfulnessa, hemen eta oraina, eskaintza hori egitea nahi baldin badugu, nola hasi geike? Ero nondik? Claro, abia puntua esagunetan nundik datorren ezberdina da. Ikastetxe bateko idealetara baldin bagoiaz, idealena izango litzake egotia zuzendaritza talde potente bat oso kontzientziatuta historia honekin. Ze, claro, zuzendaritza taldea baldin badago, egongo dira denporak, egoleike diru bat, diru bat esaten dut, ez inbertsioa ondiri, baina bai formakuntzarako, edo bai pixka bat egituratzeko, edo langilei eroi, denporak emoteko, orduak emoteko. Eta olako esarpen bat, ilaike plan bat, esarpen plan bat, ikastetxe batzutan egin dugu, eta hor badaude bebai horra artean batzuk, ez? Horrelako plangintza bat egin daiteke. Claro, ez da guztion kasuan, askotan azten da alrebez. Ni nator, entxufatzen naiz honekin, jarraitzen dut formatzen, eta azten naiz nere gelan, bai? Eta askotan nere gelan hasita, gero nere ikasleak urrengo urtean beste pertsona batekin doiaz. Eta gero azten da, bueno, eta zuk zer egiten dozu, eta honek zela funtzionatzen du, eta joate zara kontagiatzen, ez? Taldian, zure paraleloarekin, zure moduko, bueno, ideiak ero planak dauzkanarekin, eta azten gara eraikitzen, ez? Azkenean egin behar dozuna da, koalizio txiki batzuk osatu, eta joan, nik ikusi dut hau, hartu materiala zuretzat, joan eraikitzen eta partekatzen. Modu oso irekixan, baina inorre inposatu edo zeratu barik, bestela hor etortzen da arazua, danok dakigu ikastetxe guztietan zenbat proiektu dauzken, zenbat proiektu etortzen dian goitik, Orduan, honetarako oso, egon behar zara oso entxufatuta, Bai. Eugenio, hemen batzuk eskerrak emoten hasi die. Eugenio, zaten da, hasieran, arazetxo batzuk egon diela estekakin eta hasierakoa galdu egin dauela. Orduan, igual, Ana, bi hitzetan, gaurko zure mezu giltza, ero apur bat indartu nahi duzun mezu hori errepikatzarik bai? Hasierako, hola, nik uste mindfulnessa da hemen eta orain bizitzaren kontzientzia. Eta horrek laguntzen dozku danian. Ni ez baldin banaiz kontziente, gertatzen ari danaz, zela nagon, nola harremantzen naizen, nola dagoen nero gorputza, nola dagoen nere emozioak, nekez funtzionatuko dut koherentziaz. Nekez eukiko ditut harreman sanoak, neure buruarekin eta bestearekin. Orduan ikuste dut, dala trebatze bat, askotan gure gorputzak eskatzen dozku errexau, baina gure buruak behar dau frenatze bat, nik uste dut, importantia dala ariketa hau egitea, toki horretatik jartzea. Neri lagundu doz gauza askotan. Nere burua onartzen gehiago, harremanak izaten konturatzen, norbaitekin asarretzen nahi zenean batzutan ez dela bere erantzukizuna dela neria, García Kanpaiok esatezaban, dagola demostratuta sufrimentuaren 85% guk sortzen dugula. Bakarrik 15%
dala lehen mailako sufrimentua, heriotza, gaixotasun eta horrelakoekin lotutakoa, beste 85 guk generatzen dugula. Ze gertatzen da, horrekin, nik entzuna baina lehenengo aldiz, esan, madre mia, que desastre. Baina, gero esatezu, baina erantzukizuna norberak dauka. Orduan, posible daukazu zure sufrimentu hori arindu, ez? Orduan, pixkat, hori da helburua. Hemen egon behar garen denporan, egon alik eta hoberen, ez? Takit Eugenio horrekin... Justo bai, ez bestela galdetuko dau. Beste galdera batzuk bai heltzen, orduan loreak galdetzen dozku, berak konfiantzaren pedagogiaren barruan egiten dauela lan, konfiantzaren pedagogian, aurre hezkuntzan eta noski eremu irekietan, ez? Egiten dauela lan. Orduan, zure ustez, egingarria dan espazio ireki horietan, horrelako momentu bat hartzea eta hemen eta orain egoteko ariketa ero errutin hauek edo espazio itxi bat aurketu beharko leuken. Nik uste dut bai dela importantia bereziki hasieran erresten duen zerbait. Nik beti esaten dut, hasi naiz lehen esaten ez da, testuinguru hori perfecto horrek ez da ere, zegoazten garenean meditatzen ez dugu, ezken ere etxian dago zaratia, ezkedaren ere umiak, ezkedaro, hori da daukaguna. Igual hasiera bat entrebatzeko bai isiltasuna eta abarregon baino, bentsat, hori pake pixkat dagoen testuinguru bat generatzia, ez? Ez da benak trabarik itxen beste, holako konfiantzaren pedagogiako espazioak dia oso irekixak, ez? Orduan igual rutinizatzeko pixka bat, txoko bat jakitzeko espazio horretan beste modu baten egoten garela, ez? Igual irakurketa txokoak daukan bezala, ez? Testuingurutxo bat edo zuek imaginarium bat eta horrelako historiak beba dauzkazu, ez? Orduan, holako txokoren bat lasaiagoa dana, nik uste dut beti laguntzen da, ez da bihar beste munduko ezer, baina zuk ja beste identifikatzen duzu espazio horri ekintza konkreto batekin, umiak ere erresago sartzen dira. Horre laguntzen dago. Eta igual urrengo galderakin lotzen dugu. Igorrek galdetzen dago, ea zein onura ekartzen dien umei mindfulnessa praktikatzeak. Hartzen dabe kontzientzia pila bat, emozioen erregulazioan bereziki oso deigarria da. Azten dira, erak oso kontziente dira, baina normalian konturatzen dira, neak horretzen naiz, umiak ipuin bat kontau genuan emozioen kudeaketaren inguruan dortoka bat bere oskolan sartzen dela, eta gelan erabaki genuan 6 urteko umiak zian, dordoka txokoa, sortzeaz, guk ez daukagu gure oskolik eskutatzeko asarre garenean lasaitzeko, ezta? Eta orduan adibidez umiak hasieran erabilera desegokia motesotzen, baina gero emozio horrekin konektatzen eta asarre nago edo bestea erregulatzen, nagore asarre zaude, egon pixka bat hor, lasaitu eta gero hitz egingo dugu, holako historiekin asko laguntzen dago, emozioen erregulazio berbaitxe, lasaitze, isiltasun, beste ritmo batzuk, Ondo, berriz bueltatzen gara nola horretara, ez da? Honintzak adibidez galdetzen dago hezkuntza premia bereziko ikaslekin, nola egin, eta loreak aldiz, haur txikien kasuan, zein adinetatik aurrera, izango litzateken komenigarria aztea, eta nik horrei nola bebai gaitzen dutzat, ez? Betu, ume txikien kasuan dago material asko. Gainera euskeraz daukagu, lasai eta bare igelaren pare da, eta dauka CD bat, bebai, edo aurrekoan beni eta bela meditatzen. Marina Pintosek dauzka CD batzuk audioekin eta hola. Ze adinetan, edozi momentutan da ona. Adinaren arabera egokitzen zoiaz, eta egunaren arabera, mazke adinaren arabera, da egunaren arabera. Eta igual honintzarek galderari lotuta, klaro, ezik eta premia berezia dauken aurren kasuan, egoera bakoitzaren arabera egin behar da. Mindfulnessa oso ona da, segun eta zein dan daukan premia berezia, bai? Nik normalian beti esaten dut gaixo psikologiko eta psikiatrikoekin beti medikuen onarpena egon behar dela. Ez dakit, tok bat baldin badauka, igual ez da honena jartzea norberari begira, eta isilik eta entzuten, edo hipokondriak da dudenian, edo horrelako historietan, ez da? Baina bestela, eta daren modu ezberdinak, eta igual ezik eta premia bereziekin oso onuragarria izaten da gorputzetik hastea.
laguntzen dago asko. Bai, egon beharrian hasiko gara meditatzen zuzenean, igual hasten gara gorputz kontzientzia suposatzen daben ariketak egiten, ez? Eta izan leik edo zer gauza, gauza oso simpleak. Igual gare ibiltzen gara puntiletan, eta konturatzen gara berotzen dela gure bikia, ero gure bola, ez? Eta hasten gara mobitzen dugu gorputzeko beste atal batzuk, ez? Eta joaten gara arreta eramaten gorputzeko atal horretara. Hasi behar gara erresten. Ezin dugu pretendidu jarri eta pun egotea, ez? Orduan lagungarriak dira horrelako sistemak. Eta kao, segun ze premia berezi daukan, esan duten moduan, MyMind dago adibidez da TDAH-ko aurrekin erabiltzen dana, eta badare beste programa batzuk autismoarekin erabiltzen direnak, orduan, pixkate ikerketa desiente dago eta emaitza oso onak emoten ari da hainbat zeratan, ez? Baina beti segun zein dan medikuaren onarpena, ni igual esaten dut ez naizelako, psikologo, psikiatra eta naixau esaten dut beti profesionalen zeran, baina emaitza oso onak emoten ari dela, ez? Eta gitorrekin... Bai, emoten da, ez ezporratzen. Bueno, bestela zehose zehatza baldin bada, honintza idatzi eta... Bai, hemen, behitu, Iruneke idazten dozku, erlajazio eta elkarri masaje saiotxoak egin izan ditut, baina ez sistematikoki. Irailean, zerrekin hasi eta zer sistematizatu behar dudan, konbentzitu nauzue, emozioak kudeatzeko eta taldearen kohesiorako beharrezkoa ikusten dut, mila esker. Orduan, gainera modu polita, ez da? Eta zazpirak emoteko minutu bat falta danean, iguale webinarra bukatzeko. Perfecto. Ez da? Orduan, hemen eta orain, zazpirak bat gutxi dira, beraz, gaurko zamaitutzat emongo dugu webinar hau, mila esker, Ana, gurekin zure jakintza, ideiak eta hausnarketa interesgarri honek partekatzea gaitxik, eta mila esker, nola ez, pantailaren beste aldean zaudeten guztioi. Gogoratu datorren astean, nire Alzola izango dugula izlari astelenean, barnekotasuna COVID garaian, izendatutako webinarrean, eta ostagunean berriz, Amelia Barkin familiak, arrakala soziala eta COVID-19, zer ikasten ari gara. Orduan, izen emateko epea bihar zabalduko da, eta sare sozialetan aurkitu dezakezue izen emateko lotura. Eta besterik bariko, zazpirak die, mila esker gaurkoan gurekin egoteagatik, zaindu eta ondo izan. Aur, mila esker.